guk 6. mailako bi neska-mutil gara. Eroski Konsumerreko aldizkariaren artikulu bat laburtuko dugu. Artikulua nire lehen purea izenburua du. Haur jaio berriek ez nehutzez elikatzen dira balada batean, eta berdura pureak ematen hastea izaten da ohikoena. 6 hilabetatik aurrera transizioaldia hasten da. Gehienetan, azenagoria, kalabazina, kalabaza, porrua, leka eta patatak ematea izaten da ohikoena. Beste berdura batzuk ez da komenigarria ematea umea urtea bete arte, adibidez, espinakak eta zerba. Haurtxoaren berdura pureari beste elikagai batzuk erantzi ahal dizkiogu. Oilasko haragia, alkume haragia eta arrain zuria. Kaixo, gu 6. mailako 3 mutil gara. Nik ni Asier naiz eta nik Gaizka naiz. Aldizkari batean ikusi dugu gauza bat, ze uste dugu zuei gustatuko zaizuena. Erik, tokatzen zaizu. Nola aurkitu lana 50 urterekin. Anestesia. Anestesia gaixoaren egoera eta ebakuntza hartzen du kontuan. Hainbat anestesia daude. Ohikoa, haurtzako anestesia, kirurgia eta gehiago. Mugikorrik gabe bizi gaitezke bizitza osoan. Jende asko mugikorra hartzen du eta kalean dago WhatsApparekin adibidez, begiratzen eta begiratzen. Gero etxera heltzean ez du usten izkina batean edo zesta batean, bestela mina egin nahi du. Eta amaitu dugu gure aldizkaria. Agur. Kaixo, gu 6. mailako, ni mutil gara, ni Mikel naiz. Ni Koldo naiz. Eta bizilagunak arerio txakurra dela medio itxegiko dugu. Jabearen txakurra ardura asko eman behar du. Txakurra bere gauzak egiten badute lurrean, txakurraren jabea hartu behar dute. Txakur bat handia baduzu, etxea handi bat baduzu, txakur handia hartu. Baina etxe txiki baduzu, ez hartu txakur oso handia. Txakurrak normalean eragozpenak sortzen dute gauean, zaunka handia egiten dutelako. Egunez egiten badute ez dute eragozpen handirik sortuko bizilagunekin. Txakur baten zaunka 75 dezibelio sortzen ditu, eta azkenean egun osoan entzunda kaltegarria izan alda. Hauek dira gomendio batzuk bizilagunekin ondo eramateko, txakur batekin. Beti eraman txakurra loturik, eta goroskiak egiten baditu bildu beti. Zaunka murriztu denbora osoan txakurra zaunka egiten duenean. Bestela, esan dudanez, eragozpen handiak sortuko du azkenean. Hau izan da gure Eroski Konsumerreko aldizka berria. Kaixo, gu 6. mailako bi neska-mutil gara. Eta gure andereñoak ekarri dizkigu aldizkari hau eta guk laburtu dugu. Gure gaia haurrak eta arraina deitzen da. Eta orain Leirerekin utziko duzu. Umeak ez dira arrainaren laguna, ze zaio asko gustatzen. Orain umeak nahiago dute pizza, hamburguesa, kroketa, baina umeak ez dakite arraina mantenu gai asko dituela. Adibidez, omega 3, lodoa,
balido biologiko, proteinak, B12 vitamina eta kaltzioa. Orain, esango dizuegu, arrainarekin ze gauzak egin ditugu. Sopa arraina, entzalada arraina, suko arraina, Tortilla arrainarekin, patea eta beste gauza asko. Bueno, eta hemen amaitu da gure laburpena eroski kontsumoari buruz. Gu, 6. mailako bi neska mutil gara, ni Patrizia naiz, Eta ni Aitor naiz. eta gure irakasleak emandako eroski kontsumoen aldizkaritik berri bat laburtu eta zuei kontatzea erabaki dugu. Gure berria, komuniko zulea sakarrontzi bihurtzen denean da. Toallatxoak, lisibak, pinturak eta horrelako gauzak ez dira komunetik behera bota behar. Ez dira zulotik behar, komuneko zulotik behar, ze asko ingurumenari asko kalte egiten du. Eta orain komunetik behera bota behar ez diren gauzen zerrenda bat egingo dizuegu. Higiene pertsonala ez da behar bota, Sendagaiak eta kosmetikoak, pinturak eta disolbagarriak, zaboiak eta garbigarriak, zaborrak zehaztekoak, landare olio erabilgarriak, elikadura gantzak eta autoen olioak, pestizidak eta intsektizidak, eta eratzeko urak, area eta beste gatz batzu. eta honekin amaitu da gure laburpena. Gu 6. mailako bi neska mutil gara, eta eroski kontsumereko albiste bat laburtu dugu, eta orain zuei kontatuko dizuegu. Ni Iker naiz. Eta ni Ainara naiz. Gure albistearen izena, hau da saltza hau da. Jendea saltza gero eta gehiago erabiltzen du. Platelei hau osoa ematen dio eta, baina problema handia da saltza asko janez gero asko lodituko zarela da. Saltzak ere platelak apaintzeko erabiltzen dira. Adibidez, saltza bat ketchupa da. Eta tomate frijituz egindako saltza bat da. Saltza hau 125 kaloria gehiago dauka bestean baino, baina ere E vitamina dauka. Saltza banan. Saltza elkarren aldaratzen dira. Normala da jatorria batzuetan izatea. Mayonesa, tomate saltza, sukarrean erabiltzen dugun gauza gehiago da. Eta hau izan da gure albistea.